Euskadin 10 pertsonetatik 6 kirola egiten dute. Zehazki arabatarrak dira kirol gehien praktikatzen dutenak, atzetik gipuzkoarrak eta bizkaitarrak. Gehien gustatzen zaiguna oinez ibiltzea, mendira joatea, txirrindularitza eta igeri egitea. Baina kirol lehiaketaren bat ikustekotan futbola da gustokoena hiru lurraldeetan. Herritarren laurdenak baino gehiago adierazi dute egon izan direla kirol lehiaketetan non hitzezko erasoak egon diren publikoaren aldetik kirolariei, publikoaren artean edo jokalarien artean. Heziketa falta nabarmentzen da jokabide bortitzen zergaiti nagusia bezala, baita gurasoen jarrera ere. Lehenengo motiboa izan da heziketarik eza, 123a kirolarien gurasoen agresibitatea, hau dato azpimarratu nahi dut datu hau, 125 gehiezko lehiakortasuna 112, ingurukoek ekintzekin kutsatetxea 110, edabideen argina 104, kirol epailerekiko errespeturik eza 103, kirol ikuskizunarekin identifikazioa 101 eta beste batzuk 7. Kiroaldek ikasleen artean baloreetan oinarritutako hezkuntza sustatu nahi duen kanpaina bat martxan jarriko du.